Iritsi zaigu gure gunea, hemen arranon jarri nahi dugu gure legea. Arabatikan, arabe pila, gada bizi fundamentu bila. Euna, dirudi honek, txapela ere jarri nahiko dute gaurkon horiek. Naiz eta orain kantatu pila, talde hause behingoz eskarmentu da dila. Hiru pata... nola... Prudentzio deuna, dirudia laguna, aser prudeni, aserrek serapio, guk ezkera eta fio, egingo dugu hiru hauekin patata tortilla. Hiru patata, sei arrautza, Arabatikan talde berria, potato tortilla. Arana honazpe, sotileneko, txat bidez elkartu dira entrenatzeko. Eta degunez, sagardo garai, zesan duten ez pentsatu ere egin nahi. Okupatuta eta ibon galduta, berriz ofizioki idatziz, bideokonferentziz, hirukotea entrenatu da internetan bidez. Kamera piztu, klik klik, guapo guapo, Bota bertsoa, jarri puntua, interneten bidez. Eta azkenin gure taldea, zer nahi dezute gaur gure buruz esatea. Edan ditugu botila pila, 10 zurito, 10 kafe huts, 6 manzanilla. Dena daukagu alde, ta tragoa debalde. Asel julen inurri, bertxorri maiturri, etorri gara hirukotea txapelaren bila. Abanera bat, poto, ez, Arranotikan gaztelekurantz txapelaren bila. Listo.